Arratsaldeon, gaurko teleberrin kultura saioan Aupa Quartet bihar izango da Altxerrin bere diska berria presentatzen. Horretarako dugu gure kidea Asier Zuberbiola, bai, konektatuko dugu zuzenean Asier Zuberbiola, bai? Badirudi arazo teknikoak ditugula, berriro Asier Zuberbiola, bai? Badirudi berriak gero emango dizkizugula beste saio batean. Pasako gara beste zentzu bateko informaziora. Bueno, pues hoy vamos a hablar, ¿de qué vamos a hablar? Pues del bicho de Cristiano Ronaldo, joder. Claro que sí.